Loraldia eskolako helburu nagusie euskal kultur transmisioa bermatzea da eskola arautuaren barruan. Loraldia eskolako prozesuak desberdinak izaten dire proiektuaren arabera. Kamara sartuko proiektuan beti lehenengoko 12 saiotan banatzen da, lehenengo 6 saioak transmisioari dagokionak dira, eta gero hurrengoko 6 saioak praktikotasunari eskaintzen zaizkio. Pentsatzen dut eraginkorra izan dela, ze adibidez hau azkeneko emaitza hau aurkezpen bat egitea, 3 eskola desberdin parte hartzea euskararen inguruan da euskal kulturaren inguruan saretxo bat sortzea da, eurek bebai euren egunerokotasunaren parte bilakatzea, eta azkenean hori da helburua, kultura presentzia bat eukitea momenturen baten, ez baldin bada 3 hilabete eta guztietan zehar bera, behintzat egun baten lortu dugu hori eukitea, eta bai, pentsatzen dut parte horretatik eraginkorra izan dela. Nik esango neuke kamera bategaz euskeraz grabatuteko bestera bat. Esango nuke ikasleek aukera daukatela hori euskara teknologiarekin zer nolako lotura izan dezakeen ikusteko eta beste modu baten erabiltzeko. Batez be euskara sustatzeko beste modu baten, beste era modernoago baten, eta nolabaiteko modernizatzearen gure erabilerak teknologikoak eta errealitateko euskarriak. Eta ikaslek ere ikusteko euskara landu aldutela euskara ikasgaitik kanpo, beste leku batzuetan erabil dezaketela. Lan parte hartzea oso divertigarria izan da, interesgarria baita ere, ze ikasi dugu hainbat gauzak, teknologiari buruz eta euskara kulturarekin buruz. Pixka bat zaila izan zen, baina ere bai divertigarria, ze lagunekin geunden, eta divertigarria izan zen. Niretzako interesgarria iruditu zaitze, beste ekintza berri bat ikasi dugu. Niretzat divertigarria iruditu zait eta gauza berriak ikasi egin ditut. Ondo egon da, ondo pasatu dugu eta zerbait ikasi dugu, nola egin bideoak eta horrela. Nire ustez ikasi dugu lan egiten denok batera eta jendea ezagutzen barrikara eneko ezagutu dugu eta oso gustu ona izan da. Nire gustatu zait asko. Azkenean egon gara lagun artean eta orduan ekintzak egin ditugu eta bideoak grabatu eta horrela, eta ona etortzea izan da oso esperientzia bonita. Eta egon gara hor 3 hilabete lanean. Eta azkenean gure lana ikusi da. Interesgarria izan da, ze inoiz ez dugu egin horrelako bideoak, editatu eta grabatu. Eta esperientzia pixka bat emon digu, nire ustez, bideoak sortzen eta gauza horiek egiten. Baita ere, beste gauza batzuk ikusi ditugu, adibidez gure bideoa punka izan da, eta punkari buruz gauza asko ikasi ditugu eta leku asko ikusi ditugu. Izan da interesgarria, ze azkenean ikasi dugu euskal kulturari buruz, eta hori izan da ikasteko aukera bat, eta hori. Asko gustatu zaigu egotea Loraldian, iruditu zaigu oportunitate bikain bat ikasteko euskarari buruz gehiago, nola kultura eta dana, eta gainera ere ikasi dugu editatzen, orduan asko gustatu zaigu. Batez ikasleak motibatzea. Oso motibatuta ikusi ditugu parte hartzen, eta eurek ezagutarazten euskera dekozela esparru asko, eta kultura modernizatu aldala, eta referente barriek ezagutu dituzte. Egin dutena izan da proiektu bat, euskara ardatz izanik, baina beraiek motibatuta egon diren, ondo pasatu dute, ikasi dute, eta batez ere erabilgarritasuna ikusi diotela. Ikasi, lagunekin eta horrela, koordinatzea eta guztiok zerbaitetan geratzea ondo egiteko lana. Niri adibidez teknologia zait bat ere gustatzen, eta asko ikasi dut nola bideoak edo nola nahastu edo hori beste planoak.
Bai, ni hartzeak eta guzti, pues, ikasi egin dut eta nola editatu eta guzti. Pues Loreldiarekin ikasi dut ze planoak desberdinak daude, nola grabatu ahal dugu hainbat gauzak, pues, ez bakarrik bideo normal bat, eta asko gauza gehiago daude munduan. Nik nola editatu bideo bat, ze nik ez nekien nola editatzen zen bideo bat. Ba, azkenean euskal kultura eta nola ikusten duen jendea euskal kultura, azkenean nik daukat ikuspuntu bat, baina agian Julen beste bat eta Oiane beste bat, eta Zunzunegiko pertsonek beste ikuspuntu bat, eta orduan niri gustatu zait asko ikastea. Nik adibidez ez daukat euskal kultura asko, bueno, nire aitak ez dute euskera musika eta horrela entzuten, eta proiektu hau egitearen ondorioz, ikasi dut gauza batzuk euskarari buruz, kultura, musika eta gauza horrela. Musikan genero asko desberdin ikasi ditugu. Punk adibidez, talde bat zen punkari buruz, pues hori ez genikei. Pues, emon ziguten nola editatzeko klase batzuk, eta pues, bideoak editatzen lagundu zigun, eta gero pues, baita ere pues, esan duena miren bideoak punkari buruz nola historia pizka bat. Ikasi dugu euskal kultura esan dudanez, eta ere bai pues, erreportaje bat zer den, elkarrizketa bat zer den, eta ere bai bideo bat nola editatu eta hori. Baita ere, erakutsi ziguten kamera anguluak eta ez editatzea, grabatzea eta argitasuna nondik sartu behar den eta gauza guzti horiek. Editatzen ikasi dugu eta adibidez nik euskal dantzak egiten ditut eta hasieran ostenen bakarrik euskal kulturan hori parte hartzen zuela eta gero jakin izan dut adibidez mitologia, euskal musika eta horrelako gauzak ere nahiko inportanteak izan direla euskal kultura. Guk adibidez ikasi dugu proiektu honekin euskera ez da bakarrik hizkuntza bat, ere bai da batzuentzat da kultura, beste batzuetan musika eta beste batzuengan adibidez bere bizitza da. Orduan, uste dugu deke gure aportazioa proiektu honetan da erakustea munduari euskera ez da bakarrik hizkuntza bat, da gure arbasoen legea eta hori babestu eta mantendu egin behar dugu. Saldu dugu pizka bat euskal musika beste ikasle batzuei eta ezagutzera eman dugu beste talde bat, ez dela oso famatua. Bai da, herri ingurukoa, baina ez dela... Bai. Bakarrik jente gutxi ezagutzen zuen. Gu saiatu gara proiektu bat txukun egiten eta hemen etortzeko jendea gustatzea eta ez izatea aspergarria, eta uste du lortu dugula azkenean egin dut eta gauza horiek. Bai, lehenengo pentsatu genuen zer nolako bideoa edo zemotatako egin nahi genuen, gero kontatuan jarri ginen pertsona batekin edo nahi genuenarekin, eta gero grabatu genuen denok batera, eta etorri gara hemen presentatzera. Eta azkenean, Julen, Nerea eta Iruron taldeak egin dugu sarrera, eta beste Zunzunegikoak ez dute egin sarrera, eta orduan guk egin dugu erakarpena sortzeko sarrera bat, eta prestatu dugu ondo. Bai, hori ikusi da asko, galderak izan dira oso jendeari gustatu zaie. Pues teknomusika euskerarekin, teknomusika oso interesgarria da gaur egun gaiztrizekin, ze baita ere euskararekin abestiak eta oso politak dira eta kultura baita ere, eta musika eta tekno biak elkarrekin ere oso interesgarria izan alda beraiei. Guk egin dugu musika euskarazko abesti bat teknotizatu eta gaur egungo musika hori entzuten da baina gazteleraz. Ez dago gure jendeaz gaude ututa euskara tekno entzutea. Eta ni iritziak errekopilatu ditut zer den euskal kulturari buruz, eta jendea pentsatzen du bakarrik euskal kultura dantzak direla, baina askoz gehiago dela. Ni nola egin trailer bat euskaraz, oso erreza izan da guretzat, ze guk euskara praktikatzen dugulako, eta igual jende askorengan ez da oso erreza. Egon gara nola ordu bat astero
nola gela batean egiten bideoa, informazioa lortzen eta pues, pizkat guztia prestatzen. Ere egon ginen eskolaz kanpoko, pues, erakusten punkaren historia, elkarrizketa egiten, eta punka egiten zuten lekua erakusten. Lehen egunetik egon ginen prest pues, klase bat galtzeko eta honetara pues, arduratzeko denbora guztian eta hori. Bai, Bai. hau batez. Bai. Badauelako ondo antolatute, azalpenak ez direz luzeegiak, barrie da, eta hori gaur egungo ganera erabilpena dekienak teknologiek hainbestekoa, eurentzako beste esparru baten ikusten doguz ikasleak. Eta gainera badeko lan helburu finko bat, ez? Bideo bat sortu behar izan dute, motibatuta egon dire, beste ikastetxeekin ere partekatzeko aukera eduki dute. Eta bai, batez ere, hori aukera izan dutelako, ondo pasatzeko ikasten zuten bitartean. Eta gainera beste ikastetxekoak egitea, emandotzie berbaroa aste guztietan. Eta zer, egin dozu eta bat, eta bestea kotilloa egon da, zurrumurre, eten gabe. Eta hori da importantea. Komentatu. Igual, aldez aurretipe bai, hobeto igual esan behar zaie, zertaz doan, jakiten egon daitezen zer egingo dan, eta gomendagarria bai bada. Bai, eta euskal musikari buruz asko ikasi dugulako, eta ondo pasatzen duzulako. Eta divertigarria da nola bideoak egin eta editatu eta denbora ondo pasatzen duzu. Bai, euskal musikan, ez bakarrik musika kulturan, gehiago jakiteko eta ezagutzeko. Azkenean ondo pasatzen duzu. Lagunen artean zaude eta asko ikasten duzu eta horrela, eta azkenean bideoak editatzen ikasten duzu. Adibidez guk, hasi ginenean, ez genekien hain astuna zela bideo bat grabatzea, baina zaudenean jasartu eta bideoan eta guztiz, ondo pasatzen duzu, editatzen, grabatzen, jendea ezagutzen eta asko ikasten duzu. Nire ustez bai, azkenean euskara kultura bultzatzen duen nola proiektu bat da eta pizkanaka galtzen ari da. Eta baita ere divertigarri izan delako nola bideoak editatzen ikasten eta nola ideiak sortzen. Bai, nire bai gomendatuko nioke norbaiti, azkenean euskarari buruz ikasten duzu eta euskara bultzatzen du eta oso garrantzitsua da hori. Nire ustez ere, oso denbora ona izan dut, ere eskolaz kanpoko denbora pila bat egon ginen eta oso divertigarri izan zen, eta ni ere gomendatuko nuke jendeari. Bai, ikasi alduzu gauzak berriak eta baita ere ondo pasatzen duzu. Bai, nik praktikatu alduzu gehiago euskara eta trailer eta bideoak egitea. Bai, noski. Oso ondo pasatu dugu, asko ikasi dugu, euskararentzat ere oso ona da, ze horrela nola gehiago inpultsatu aldugu, eta guk ikasleak oraindik nola gazteak gara, eta jakin behar dugu inpultsatzen euskara, ze guk ez badugu inpultsatzen gure hizkuntza inork ez du inpultsatu ahalko. Bai. Oso divertigarria da, zure lagunekin bideo bat grabatu alduzu edo podcast bat, eta azkenean divertigarria da, batzuetan zaila, baina divertigarria. Eta beraiekin denbora gehiago pasatzeko ere ona izan alda. Bai, gauza asko ikasten direlako. Ni gomendatuko nuke, besteei, esperientzia bakarra izango da, bizitzan, eta gomendatuko nuke.